Aurkermanen gakoa. Zer nahi duzu, diru atera. Aukeratu hizkuntza. Euskara. Bai, sartu ezkutuko zenbakia. Vale. Diru atera. Diru atera. Diru atera. Ui, hau ez da funtzionatzen. Hai, eta orain, txartela ez dit bueltatzen. Ama, ez dit bueltatzen txartela. Aixo, kontuz, txartela irentzi dit. Honek? Bai. Bazertu barrura eta lagunduko tzu, Ez da lagunketako, bai. Agian bai, begira, ez dit ezer kostatzen. Eta agian haiek konpondu aldute. Eske, askotan gertatu dit. Eta gero azkenean, txartela ez dit bueltatzen. Bai. Barriz eskatu biako zu. Sartu barrura eta hor dauzen langile izan txartel barri bat emuteko. Eta listo, horrengorako orduan. Aizu, asola ez bazaizu, hemen geratu nire dirua zaintzen, Bale, segi barrura. Horrela, zuzar horrein, kutsa zaina, Azkenean ondo pasatuko gara, Igual bai, segi, gero arte. Hainbat aditzen erregimenak lanak ematen dizkigu euskaraz. Txartelak ez du funtzionatzen. Ez zaite zer kostatzen. Askotan gertatu zait, eta oso ondo pasatuko dugu, esango dugu euskaraz. Kontuz horren bestez, aditz horiekin eta laguntzaile egokia ipini. Ez dit dirurik eman eta ez dit txartela bueltatzen. Zer pasatu da, ba? Zer pentsatzen duzu, sakatzen dute ezabatu dioe motoia? Ez sakatu izan, Orduan, berriro markatzen dute zenbaki eskutua? Ez tragatu baldin badizu tarjeta, ez sakatu ezer ez. Eske, agian zenbakia gaizki markatu dut. Agendan daukat apuntatuta, Deitzen diot amari galdetzeko. Zenbat aliz jarri duzu lehen? Ez dakit, 3 edo 4 aldiz. Berandu egia da, kutsa zeina zabaldu beharko dugu. Ai, ama. Orduan, sartzen gara bulegora konpontzen saiatzera? Proposamenak egiteko geroaldiko formak erabiliko ditugu. Sartuko gara barrura, edota deituko diot amari zenbakia eskatzeko. Baztertu egingo ditugu hortaz, sartzen gara barrura, eta deitzen diot amari bezalako formak. Zeinen ondo, txartel berria. Bueno, probatuko dugu elkarrekin, horrela ez dut utxik egingo, Vale, lagunduko. Bai. Bueno, jazta. Ea, txartel berriak ondo funtzionatzen duen, A ber. Aldatuko dute eskutuko zenbakia? Bai, aldatu, baina jarri zu gogoratzen duzu zenbaki bat, Hoi gogoratu, hori zaila izango da, asko kostatzen zait, gauzak ondo gogoratzea, baina, bueno. Askotan gertatu zait, telefonoko pina ahaztea. Hori da memoria txarrak, Bai, benetan. Bueno, a ver. Aiba, funtzionatzen du, ze ondo, eta? Dirua daukat. Bueno, hartuko aldugu zerbait ospatzeko? Kerma, ni lanean ari naiz. Bueno, ordua makinarekin geratuko naiz hizketan, kutxazainarekin. Gero arte. Ai, zenbat hizkuntza menperatzen dituzun, Zuk bait jakin hizkuntzak hitzekin. Eta begira matematikan askarra zara, begira. Hainbat aditzen erregimenarekin nahastuta ibili da gaur Kerman oinatiko kutxazain batean. Txartelak ez duela funtzionatzen, esango dugu, edo askotan gertatzen zaigula. Era berean oso ondo pasatzen dugula. Eta proposamenak egiteko geroaldiko formak erabiliko ditugu, adibidez. Sartuko gara bulegora edo aldatuko dut pin zenbakia eta zuek ere saiatuko zarete ondo egiten. Horretarako badakizu ezer egin behar duzuen, Honekin edo harekin, baina egin.